Krishnan, kilo bat ezte ikusi handia zaten. Bai, oi alabek, denetako prepazioa behar. Australia noieke, itxura bai, baino makalaitu, gehiu zagoi amandike. Aurrexo. Gure nervio laurden abalepie, edio, orduntxe, tajuzko kontra jo gutza. Ea. Hola, hola, tak, behar ba, oiek emendik urte batzuta ikesi goite, debora behar. Ba, ez zakela pentsa. Ari, no, pixkanaka, pixkanaka gure teknikarekin kontuatze. Ea, indara galtze jakin behar azio, eta hori ikut. Eskutu zapidurria! Gauza harina jango baloski. Konflex platera, gi jogur frutask, eta orain hau. Ergi. Ergi, adiaz, tiba, ergi. Bai, ni bazek jazeko meni zaiten. Baze, nolako ipurdiko hartuko jentea, ibeste baino arrexagoa jasotzen dekina. Gaudek, eta honek egin behar dian proba. Beste baino gutxi gozgaitu gizango gala. Horrek, zer ingo ziotanek, gioz. Kaltek, ez? Ari apustu horretan dira hori labiltzen dira. Eo zein veterinari okesako ditori. Oan. Gizan zeun ala ez? Beno, tia, bota. Bota gizona! Diferentziara egiten ni mazak ematen ez dut. Tamaina eherrean dauzka. Ninen kaso hiak, daun debiliko aiz. Horren beste milioi taten dagoenean, gauza serio hartu behar zeudek. Ez inizio horik ipakarrik etzio jati. Ez aki, ni, net hiru parte gatezkiet, eh? Tamaik hemen bota, eh? Astuz da berda. Kabin! Eta Australia. Gauza motxa eratze. Az eskapa da hiri emakumea jaio bagina. Bai, jamaika aldiz pentsa bizatzen dut oire. I, oi dire, zemait eta lehena oea gutxi hobeto, ha? Nire agio hola biltzek, eh? Ba, ne oire, aire iglesioa ikasten. Gauin oletxe. Aitua!
gaituzkenan ze diru tratuta ibiltzen dina ben, milioiak, eh? Ai, gizahua sentimoi gabe ibiltzen oituta zauden, eta ametsa berriz, hain merkia ditun. Zagun!